Egunon, Patxi, zer moduz? Ondo esan beharko, atzokoa eta gero, ezkenuen elkar ikusi. Ezpa, izan ere, ze jende. Bai, euraldi ederra izan genuen eta plazan ibili zinen? Jakina, ikusi zenuen baserritar jantzien lehiaketa, Ainoak eta Txominek irabazi zuten. Ez da izango, ez nuen ikusi ez, seme alabekin nengoen San Martin plazan. Badakizu, kulki zegoenan, umeentzako jolasekin, gero zubi aurren ibili ginen. Astobusean buelta bat egin nahi zuten eta... Orduan aurrentzat festa, zuek umezain? Ez, txandak egin genituen. Tarte bat eurentzat, bestea guretzat. Ardiak ikusi genituenean, Baldespinara joan ginen, abereak ikustera. Itxura ederra zeukaten, euskal oiloek. Eta idiak ikusi zenituen? Itzelak, bai. Banik plaza inguruan ikusi nituen baserritar jantzien lehiaketa eta euskaldantzak. Poteoan ere ibili ginen trikitilariekin. Txerriaren apustua ere egin genuen, nik 250 kilo esan nuen. Lekutan geratu nintzen. Eta zenbat pixatzen zuen ba? 330 piku, ez dakit seguru, baina hor nonbait. Bazkaldu babarrunak, ezta? Jakina, tradizioa errespetatu egin behar da. Gorkaren txokoan izan ginen. Zuek? Gu betiko moduan infreinu tabernara joan ginen. Badakizu, lagunak dira. Baina ederrak egiten dituzte. Hori entzun dut bai. Eta, parranda handian? Bueno, bazkalondo ederra egin genuen, bai. Baina gero plazara joan ginen berriro. Larrain dantza egin eta bazkaria jisteko. Arraroa, zu ez egotea, dantza hainbeste gustatzen zaizuta? Ez, gurasoen etxera joan behar nuen. Orduan bazkaldu eta ara joan nintzen. Bueno, baina azokan ere ibiliko zinen, ezta? Bai noski, atzo gainera erosteko gogoz joan nintzen. Hori da eta, baserritarrei lagundu egin behartzaile. Eta, zer erosi zenuen ba? Gauza piloa, gazta erdia, kilo 2 babarrun, 3 botila sagardo, kilo erdiko eztipotoa, sagarrak, intxaurrak, gaztainak, ze ez nuen erosi, ez dakit zenbat diru gastatu nuen. Bai, neukeren nahikotxo gastatu nuen, baina ez zitzaidan iruditu oso garesti zeudenik gauzak, ezta? Ez dakit ba, ez dia behintzat ez zegoen merke. 9 euro baino gehiago ordaindu nuen kilo erdia. Baina gazta esaterako 20 euroan zegoen kiloa. Garestiago ordaindu izan dut nik. Bai, intxaurrak ere 6 euroan zeuden, ez da asko. Ez, baina hala eta guztiz, halako egunetan diru asko gastatzen da. Bai, hala da. Bueno, banoa, gaur ere zerbait bazkaldu beharko duguta. Bai, neuk ere ogia erosi eta banoa etxera. Agur? Agur.